Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria izango dugu Josu Reparaz, eta ondoren, Stop Zundaketak ekimenetik Enea Andueza etorriko da. Horren aurretik, ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1524ean, Nafarroaren aldeko borrokalariak bakarrik geratu ziren Hondarribian, Espainiarrek hiria setiatuta zutela. Carlos Espainiako lehenengoa eta Alemaniako bosgarrena, Iruñeko katedralean koroatu ostean, Nafar legitimistei bere aurrean makurtu eta barkatuak izateko aukera eman zien. Heriotza zigorra komutatu baina beren ondasunen konfiskazioa mantenduta. Nafar askok uko egin zioten, eta tropa espainiarrek setiatutako Hondarribian itxi ziren frantses aliatuekin. Frantsesek errendizioa onartu zuten, Nafarrek ez ordea. Geratu ziren Nafarrek apirilaren 29 arte eutsi zioten erresistentziari. Nafarroako bandera jarrita eta orduan zin egin zieten barkamenaren truke utzi zuten hiria. Barkamena, ordea, iruzurra zen, eta amnistia itxurako deserriratzea izan zen. 1973ko egun berean, AEB-etako ehunka xiuk soklala herritarrek eta hain mugimenduaren jarraitzaileek Wounded Knee eremuaren okupazioa hasi zuten. 20. mendean amerindiarrek egindako erresistentzia ekintzarik garrantzitsuena izan zen. Okupazioak 71 egun iraun zituen, eta eskakizunen artean Richard Wilson Siouxen presidentearen kargutik kentzea zegoen. Kontseilu tribaleko kideek ustelkeria eta oposizioko kideak hiltzea egotzita. Poliziak eremua inguratu zuen, eta atxiloketekin hasi zirenean istiluak hasi ziren. 2 Sioux herritar hil zituen poliziak. 3 urteren ondoren, 1976ko otsailaren 27an, Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa eratu zuten Bir Lehlun. Aurreko azaroan Marokok ordura arte Espainiar kolonia zen Mendebaldeko Sahara okupatzeko martxa beltza egin zuen, eta Espainia bere soldaduak erretiratzeko egunaren bezperan, Fronte Polisarioak gauez eta bombardean estatu sahararra aldarrikatu zuen. El Uali Fronte Polisarioko buruak Sea den sorrera dokumentua ilunpetan irakurri zuen. Hilabete gutxira hil zen. Egun, mundu osoko 84 estatuk onartzen dute herrialdearen independentzia, baina Morokok errepresio gogorra darabil Sahararen aldeko edozein aldarrikapen isilarazteko. Azkenik, 1980ko otsailaren 27an, Bogota hirian Errepublika Dominikarrak zuen enbaxadan sartu zen M19 gerrilla urbano armatua eta bertan zeuden hainbat diplomatiko bahitu zituzten. Ameriketako Estatu Batuetako, Israeleko eta Frantziako enbaxadoreak zeuden bertan, besteren artean. Preso politikoak askatzeko eskatzen zuten, baina 2 hilabeteren ostean, gerrillariak bahituekin Kubara joatea adostu zuten, han denak aske uzteko. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Larun batean, otsailaren 28an, magia parrastan ikuskizuna izango da eguerdiko 12:30 gazteleraz eta arratsaldeko 6 euskeraz, Mendillorriko Zibiboxean. Astea amaitzeko, igandean, koro zikloaren barruan, koro divertimento taldeak kontzertua eskainiko du Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Polizia foralak 121 atxiloketa gehiago egin zituen 2025ean, 2800era iritsita. Lehenengo puntuan, 1200 gidari alkolagatik salatuak, ia 2500 drogengatik, eta 12500 abiadura muga gainditzeagatik. Bigarren puntuan, 36.123 administrazio haustura tramitatu ziren. Hirugarren puntuan, 1.150 agentek osatzen dute plantilla. Argazki nagusian, kirolariak eta instituzio ordezkariak Navarra Arenan ospatutako kirolaren galan. Honen titularrean, Kirol Nafarraren festa. Gobernuak Paula Ostiz txirrindularia eta Sergei Hernandez eskubaloi atezaina nabarmendu ditu. Tartean, Meka konpleju inmobiliarioak 350 enplegu sortuko ditu.
Horiz, jesuitaseko eskolan soberan dagoen janariaren vending makinak. Azpian, Iruñeak gazteentzako 2.200 bono banatuko ditu astelehenetik aurrera. Ondoren, Iruñeak Antxo Indartsuaren etorbidean bidegorri bat proiektatzen du. Eskuineko berrietan, batetik, odol donazioek gora jarraitzen dute Nafarroan 25.162rekin, 2025ean. Ondoren, PP, Vox eta Juntzek Sánchezen babes sozialaren dekretuak bota dituzte. Jarraian, komunitate forala bigarrena da ezbehar laboral kopuruan. Azkenik, polizia kargaren egunean bideo bat grabatzen ari zen. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak dagoeneko 40.000 langile kanpotar ditu gizarte segurantzan. Kotizatzaileen 13% hartzen dute eta azken 10 urtetan 19.500ean handitu da zenbakia. Irudi nagusian, sarituak eta autoritateak atzo Navarraren ospatutako sari banaketan. Honen lerroburua, Kirol Nafarraren alfombra gorria. Paula Ostiz eta Sergei Hernandez izan ziren sari banaketako protagonistak. Eskuineko berrietan, batetik, prostituitzera behartzen zituzten 18 emakume askatu dituzte. Bestetik, Kongresuak golpe berri bat eman dio Sánchezi babes sozialarekin. Azpian, osasunan beldurra sadarristeko proposamenarekin. Goiko berrietan, norgehiagoka politikoa Iruñeko bizikleta elektrikoen zerbitzuagatik. Bestetik, jesuitetan janaria ez da botatzen. Eta azkenik, Imanol Ariasek Gaiarreko 2 egunei egiten die aurre. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. EHUri zenbat diru eman zehazteko, titulazio eta ikasle kopurua irizpidetzat jarri nahi ditu Jaurlaritzak. Lehenengo puntuan, unibertsitateen legearen aurreproiektuan proposatu du baldintza sorta bat adostea ohiko finantzaketarako. Bigarrenean, espero du azarorako legebiltzarrean izatea. Argazki nagusian, Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8ko manifestazioak aurkezteko egin zuen agerraldia atzo, Bilbon. Honen titularrean, mugimendu feministak beste mundu bat aldarrikatuko du martxoaren 8an. Euskal Herriko kolektibo feministek mobilizazioak antolatu dituzte. Beheko berrietan, Josu Zabala etako kidearen heriotza argitzeko herritarren laguntza eskatu dute. Azpian, Bilboko portuak uste du edukiontzien trafikoak urritzeari utziko diola aurten. Azkenik, hegoaldean paperik gabe bizi diren etorkinak hasi dira erregularizaziorako agiriak biltzen. Goiko berrian, Elena Asinsen, 73 obra jarri dituzte ikusgai Donostiako Kutxakubo aretoan. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. PNV eta PSek martxoaren 3agatik estatuari ardurak eskatzea ekidin dute. Gasteizko parlamentuak Espainiako gobernua estutzen du 1976ko sarraskian estatuak izandako papera aitortzeko, bere ardura nagusi eta zuzenaren aipamena eliminatzeko akordio baten ondoren. Argazki nagusian, Basajaun Bilbon bizirik ikusi zutenen testigantza bila. Josu Zabala Salegi, Basajaun, Bilbon desagertu zen 1987ko martxoaren 23an. Eta 4 egun geroago hilik agertu zen, Itziarren. Bertsio ofizialak suizidioa aipatzen bazuen ere, ikerketa berri bat abiatu dute jasotakoa argitzeko asmoz. Eskuineko berrietan, 1981ean dagoeneko defentsak euskaldunen edo katalanen independentzia aldarrikapen bat sumatzen zuen. Bestetik, Lakuak EHUren ohiko finantziazioa bere jardunera lotzea planteatzen du. Beheko berrietan, Tubos Reunidos, zuzendaritzak 300 bat kaleratzeak mantentzen ditu
eta beste neurri batzuen abisua ematen du ez badago akordio azkarrik. Bestetik, Iran eta Ameriketako Estatu Batuak. Mesfidantza ezabatzen ez dituzten ideia berriak Teheran eta Washingtonen arteko negoziazioan. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Sabino Kuadra. Sánchezen gobernuak arrazoia eman digu. Dokumentuak desklasifikatzeko borondate politikoa besterik ez da behar. Madrilgo gobernuak aste honetan argitaratu ditu 1981 estatu kolpearen saiakeraren inguruko dokumentuak. Nafarroako elkarte memorialistek beste kasuetako artxiboak desklasifikatzea eskatu diote beste behin gobernuari. Eskuineko berrietan, goian, Espainiako ezker konfederalistak marka bat baino gehiago programa argi bat behar du. Espainiako ezker federalistaren inguruan aritu dira bi analista politikorekin. UPN-eko parlamentari ohi eta EHUko irakasle Iñaki Iriarte eta Iruñeko zinegotzi ohi eta abokatu Amaia Izko. PSOE alderdiaren ezkerrera dauden indarrak haien arteko zubiak sendotzen hasiak dira Espainiar estatuan. Hurrengo hauteskundeak gertu ditugu. PP eta Vox alderdiek irabazteko aukera asko izan ditzakete. Amaia Izkok adierazi duenez, beharrezkoa da indar horiek bat egitea eta alderdi subiranistei protagonismoa ez kentzea haien lurraldeetan. Iñaki Iriarteren ustez, ezkerreko alderdien gabeziarik handiena egungo egoeraren aurrean estrategia ekonomiko argi bat ez izatea da. Etxe bakoitza bakarra da. Hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Kaixo Josu, ongi etorri gurera, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta konta iguzu pixka bat, ikastolen elkarteko zuzendaria zera, konta iguzu pixka bat, zein den zure lana, nondik zatozen? Bueno, ikastolen elkartea da bigarren graduko kooperatiba bat, eta bertan daude bazkidetuta Nafarroan dauden 15 ikastolak. 15 ikastola hauek kokatuta daude Nafarroako lurralde osoan daude banatuta, Herriberatik hasi eta mendialderaino, eta orduan hori josten dugu Nafarroa osoa euskerazko irakaskuntzatik. Gure 15 ikastola hauetatik 13 kooperatiba dira, bat da udal ikastola bat, eta bestea da fundazio bat. Zeintzu dira hiru ereduen arteko ezberdintasunak? Ikastolak normalean aurkitu zuten kooperatiban bere izaera juridiko propioa eta hor ematen zien nolabaiteko jantzia bere asmoei, helburuei eta jarduerari gorputza emateko, eta bazegoen Nafarroan geratzen den udal ikastola bakarra da Baztangoa. Hori aurretik ohiko formula bat zen, baina gero jantzien desagertzen da geratzen den bakarra, eta Tanturumairu ikastola Lesakakoa bada fundazio bat, herriko emakume batek utzi zuelako bere lursaila eta bere eraikuntza euskerazko irakaskuntza bermazedin herrian. Gaurkoan, bi gai izango ditugu hitz egiteko. Lehenengoa, pasaden urtarrilaren 29an okerrez banago, eman zenituzten ikastolen elkarteko sariak. Nortzuk saritu zenituzten? Gure aurtengo sarituak izan ziren Bernardo Atxaga eta Javi Muguruza. Ikastolen elkarteak direla 15 urte ezarri zituen sari hauek, ikastolak asko jaso dugu herriarengandik, herritik sortu ginen eta herriarekin elkarlanean dihardugu. Orduan, uste dut guretzako inportantea dela hori eskerrak adieraztea, hainbat eta hainbat ekarpen egin dituzten pertsonei. Orduan, bi hauen kasuan egin zuten Bianako oinezeko abestia, 81an, eta hori bilakatu da ereserki bat, aldarrikatzen zuelako ezin zitekeela ulertu Nafarroa euskerari gabe, eta hizkuntz aniztasuna ere jartzen zuen erdian, eta hori bilakatu da nolabaiteko ereserki bat belaunaldi ezberdinen artean. Horgatik hori izan zen gure helburua, bi euskal artista hauek,
idazlea Atxaga eta musikaria Muguruza, eskertzea, zoriontzea eta beraien ekarpenak lagundu digula baita ere gure ikastolen proiektua aurrera eramaten eta konektatzen baita ere belaunaldi ezberdinekin. Hori galdetu behar nizun, kantu oroigarri horretaz gain, beste zerbait ekarri diote bi pertsona horiek euskerari, Euskal Herriari edo ikastolen elkarteari berari? Bai, zalantzari gabe, nik uste dut bi sortzaile hauek, hori lagundu digutela euskera jartzen hori gure bizitzaren erdian, bai literaturan eta bai musikan. Eta gainera, aipagarria da baita ere, bi hauek izan duten ibilbidean euskera eman dioten prestigioa eta jarri dutela baita ere nazioartean hizkuntz garrantzitsu bezala. Eta horretaz gain, uste dut ere importantea dela, bien artean egonda beti elkarlan bat, kooperazio bat, eta hori guretzako ere oso elementu garrantzitsua da. Eta biek egin dituzte, askotan umei begirako ipuinak, abestiak elkarlanean. Eta horrek ere, ezaugarri horrek ere konektatzen gintuen beraiekin, ikastolak beti izan dugulako kooperazioa hori, bai ikastolen artekoa eta bai ikastolak kokatuta dauden herriko beste erakunde, elkarte, euskaltegi eta barrekin lotura. Beraz, oso ongi enkajatzen zuen sari honek gure izaerarekin ere. Uste duzue, literatura eta musika bezalako idea batzuk, belaunaldi zaharrenetik belaunaldi berrienetaraino zerbait zabaltzeko, kasu honetan euskera zabaltzeko tresna oso baliagarriak direla? Zalantzari gabe, uste dut hori euskararen irakaskuntzan, euskararen kulturan, euskararen dinamikan, hori generazio ezberdinen arteko elkarlanak asko lagundu duela, eta pertsona hauek ja urte batzuk dituzten arren, oso ongi konektatzen dute oraindik beraien lanek, beraien musikak eta beraien literaturak umeen munduarekin, umeek hori duten ilusioarekin, amets egiteko aukera horrekin, eta uste dut hori dela benetan ikastoletan ere gertatzen dena, generazio ezberdinak daude elkarlanean, nire tokatu zait egotean ere ikasle izandakoekin ere lankide bezala, odan beti gure artean hori generazio ezberdinetako pertsonak elkarrekin aritzea beti da aberasgarria eta interesgarria. Sari banaketa hau, bi pertsona hauek saritzea, zerbait estrategikoa da edo simbolikoa da? Ez, erabat simbolikoa da eta nik uste dut hori aipatu dut, guk asko jaso dugu herriarengandik eta uste dugu hori esker ona adieraztea ere garrantzitsua dela. Eta horixe da, ikastola elkarteak urtero egiten duena, urtero aukeratzen ditu kulturaren, euskararen sustapenean ikurrak diren pertsonak eta beraien ekarpenari esker hori lortu dugula baita ere euskara ekartzea 21. menderaino eta ekartzea baita ere hori kulturaren adierazpen garrantzitsuekin. Dagoeneko hasi zarete pentsatzen hurrengo urtera begira, nor saritu? Bueno, oraindik ez, ze gainera prozesu luze bada, ikastolek aukeratzen dituzte edo aurkezten dituzte hautagaitzak, beraien irizpideak kontutan hartuta, eta gero modu demokratikoan, hori delako gure egiteko modua, ikastolen elkartean, ikastoletako ordezkari ezberdinekin, aztertzen dira hautagaitza guztiak, eta aukeratzen da zein izan daitekeen egokina urte horretarako. Gai honekin pixka bat bukatzeko, sari banaketa honekin eta zehazki bi pertsona horiek, bi artista horiek saritzearekin nolabaiteko mezu bat bidali nahi zenuten? Bueno, bidali nahi dugu mezu horixe da, Guretzat euskara hizkuntz gutxitu bat izan arren handia dela. Hizkuntza horren inguruan kulturaren lanean pertsona oso garrantzitsuak ari direla, euskara goi mailara eramaten. Euskara zerbait bizia dela, gure eguneroko bizitzan baliagarria dela, egin behar dugula denok ahalegin bat dakigun euskara hori erabiltzen, eta hori da ere guk adierazi nahi diogun mezua gure haur, gazte eta baita ere inguruko pertsonei, Eta hautuak dezaten ere, euskarazko kultura kontsumitzeko eta bilakatu daitezen euskarazko ekoitzen irakurle eta euskarazko musikaren entzule ere. Pixka bat atzean utzita hau urtarrien 29ko sari banaketa, aprobetxatuko du pixka bat aurrera begiratzeko, eta martxoaren 9an okerrez banago esan didazu, hasiko zeratea aurri matrikulazioarekin, aurtengo aurri matrikulazioarekin.
Hori da, matrikulazio kanpaina da urtero daukagun hitzordu garrantzitsu bat. Hor, familia berri askok hautua egin behar dutelako zein den beraien ikastetxea aukeratzen dutena, beraien seme-alabak ezi eta hazi daitezen. Eta orduan, bai, diozun bezala hori da, martxoaren 9an hasiko da kanpaina eta 13 arte izango da. Eta urtengo berrikuntza bat hain zuzen hori da, matrikulazio kanpaina hau izango dela etapa guztietarako. Haur hezkuntza, lehen hezkuntza, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta baita batxilergoa ere. Familia berri batentzako, edo bueno, zer hartu beharko lukete kontuan familiek jakiteko nola aukeratu? Bueno, nik uste dut gauza asko baloratu behar direla, ez? Garrantzitsua da baloratzea ze zerbitzu eskaintzen dituen ikastetxeak, ikastolak, ez? Gurasoen, hori, ez? Bizitza profesionala, familiarra uztartzeko lagungarri gertatu daitezkeenak. Oso garrantzitsua da jakitea zein den, hori, ez? Ikastetxeak, ikastolak duen hezkuntza proiektua. Zein den bere muina, zeintzuk diren beraien autu metodologikoak, materiali dagozkionak, zeintzuk diren, hori ez, profesionalen perfila eta beraien egonkortasuna zentroan, hori oso garrantzitsua da. Uste dugulako gure kasuan, ikastolen kasuan, langileak oso egonkorrak dira, eta horrek ahalbidetzen du, martxan jartzen ditugun proiektua badaukatela jarraipen bat eta irauten dutela denboran. Eta gero, bai, nik uste dut importantea dela, hori, momentu honetan, jakin behar da ere zein den ikastolaren edo ikastetxaren autua euskarari dagokionean, jakin behar da zein den eleaniztasunari dagokionean ikastola edo ikastetxak egiten duen autu hori. Orduan, gure kasuan, familiek aurkitu behar dutena hori dela, ez? Jartzen dugula ikaslea erdigunean, eta gure autu metodologikoak erantzuten diola gure hezkuntza ulertzeko modu jakin batit. Eta hezkuntza ulertzeko modu jakin horretan, guretzat ikasleak izaten ikastea garrantzitsua da. Ikasleak ezagutzen, hau da, ikasten jakitea garrantzitsua da. Ikasleak elkarrekin bizitzen jakitea oso garrantzitsua da. Eta ikasleak gauzak egiten ikastea garrantzitsua. Orduan, lau elementu hauek, lau zuta hauek guretzat oso garrantzitsua dira. Guk ez dugu lertzen hezkuntza hori ez, ezagutza transmisio huts bat bezala, guretzat balioak oso garrantzitsuak dira, eta gure kasuan, gure balio kooperatiboak daude lotuta, hori ez, ezaugarri jakin batzuekin, ez? Errespetua sustatzea, ardura sustatzea, elkarrenkin asko ikasten dugula hori sustatzea. Orduan, balio guzti hauek oinarrian daude gure egitekoan, eta euskarari dagokionean ikastolon autua da murgiltze eredua. Gu ez gaude beste eredu batzuen kontra, ez gaude, esan dut, ez garari kuestionatzen beste eredu batzu, baina gurean euskara da ardatza, eleaniztasuna lantzen dugu, baina gurean hori ez, euskara da ardatza eta hartzen dituena benetan egunerokotasunean orduko pururik handiena. Aipatu duzu, ikastolen elkartea dagoela Nafarroako lurralde osoan banatuta, euskararen egoera aldiz ez da berdina lurralde osoan. Nola borrokatzen du ikastolak horren kontra? Bueno, bai, ikastolen ezaugarri bat horixe da. Gure ikastolak kokatuta daude, batzuk hiriburuan edo hiriburu inguruan, beste batzuk ertainetan eta beste batzuk herri txikietan. Eta batzuk kokatzen dira eremu euskaldunean, non euskara ofiziala den, beste batzuk kokatzen dira eremu mistoan, eta beste batzuk kokatzen dira, hori ez, eremu erdaldunean, edo hori ez, unifikazio horrek euskaratik kanpo uzten duen eremu horretan. Orduan gure kasuan aniztasuna da gure ezaugarri bat. Garbi dago egoera honek, ez, euskaren ofizialtasun ezak markatzen dituela askotan gure ikastoletara joaten diren ikasleen eta familien hori ez, hizkuntz eskubideak eta beraien eguneroko bizitzan kanpoan topatzen dituzten dinamikak gaztelera hutsean direla, ez? Orduan ikastolak beti egin du ahalegin bat euskara ez dadin izan bakarrik arlo bat, baizik eta euskaraz bizitzeko aukerak eman daitezen. Beraz, ikastolan sortzen duguna da eremu erdaldun horietan bereziki nolabaiteko
ez dakit, ez? Basamortu horren erdian sortzen dugu oasis txiki bat, non ikasleek duten aukera bizitzeko, jolasteko, amesteko euskeraz, ez? Eta saiatzen gara baita ere hori, ez? Hezkuntza formaletik haratago eramaten ere aukerak eremu ez formalera eta beraien aisi aldira, ez? Eta gurasoekin ere egiten ditugu ahaleginak, nolabait euskera ez jakinarren, euskeraren ezagutza hori, motivazio horretan lagun izan ditezen gurekin batera bidean. Hala ere, Nafarroako iparraldean, aipatzen zenuen oasi txiki hori, agian herri osoa izan daiteke oasia, balio berdina du ikastola batek Elizondo bezalako herri batean edo Tuterako herri batean bezala? Nik uste dut garrantzitsuak garela bi eremuetan, euskeraren kontzientzia gure ikastoletan oso handia da. Hizkuntz proiektuek gure kasuan dute lehentasuna, irakasleen formazioan eta egitekoan. Horre uste dut momentu honetan, sare publikoa eta sare ituan gauden ikastola, gure bokazioare publikoa dena, erabat uztargarria gara eta denon lana da ezinbestekoa Nafarroan. Garbi dago, euskera iritsi badago 21. mendera iritsi den bezala da, eragile askok, bakoitzak zegoen esparrutik, helduen irakaskuntzatik, aurren irakaskuntzatik, beste mugimendu sozial batzuetatik, borondatea jarri dutelako, ilusio jarri dutelako, eta jarri dutelako euskera beraien erdian. Bestela, garbi dago, ez balitzegon euskararen aldeko aktivismo hori, gaur egun euskararen egoera beste bat izango litzatekeela. Beraz, horretan, nik uste dut ikastolak hasieratik izan dutela garbi duten papera eta euskarazko irakaskuntza ezinbesteko elementu badela euskararen biziberritzean eta euskararen normalizazioan. Eta ahalegin hori egiten dute, bai Etxarrin, bai Altsasun, Elizondon, Lesakan, edo Tuteran, edo Lizarran, edo Tafallan, edo Zangotzan. Nabaritzen duzu, ikasle kopuruetan zonifikazioaren araberakoa imaginatzen edo aiet? Momentu honetan gaude krisi demografiko batetan, jaiotze tasak bera egiten ari dira nabarmen. Ikastolak herritik sortuak dira, beste ikastetxe itundu asko bakarrik kokatzen dira hori ez, populazio handiko tokietan, Iruñerrian edo beste hiriburu handietan, ikastolak herritik sortu diren ezkero, sortu dira zenbait herritan egon diren mugimenduari esker. Eta horrek eraman gaitu kokatzera ikastolak, Irunberrin, Zangotzan, eta gaur egun inguru hortan dagoen demografia badakigu ze arazo dituen, jaiotze tasak oso txikiak dira, despopulazioaren arazoa ere hor dago jarrita, eta horri gainera erantzi behar zaio, hori ez, toki horietan euskararekiko ezagutza atxikimendua ez dela berdina, eta horrek bai egiten du nolabait gure ikastola horiek txikiagoak izatea eta nolabaiteko zaurgarritasuna ere izatea. Horregatik ikastolen mugimendua solidarioa da eta sarea garen enean bai Nafarroan 15 ikastolak eta bai Euskal Herri mailan 115 ikastolak, elkartasuna dela gure ikurretako bat. Orduan, ikastola hauek badakite gure babesa daukatela, besteen babesa daukatela aurrera egiteko. Babes hori ematen da bai esperientzien trukaketan eta baita ere diru ekarpenetan aurrera egin dezaten. Orduan ikustu dut hori garbi daukagula eremu euskalduan dauden ikastolek ere ze ardura daukaten besteekiko eta sustatu behar dugula administrazioa oraindik iristen ez den toki horietan ere dugun ardura euskararekin, izan Bianan, izan Tuteran edo izan hori ez, Irunberrin edo Zangotzan. Badago euskaraz ikasi nahi duen, baina aukerarik ez duen familiarik? Gure kasuan hori garbi daukagu, uste dut ez dela historian inor geratu ikastola batetan ikasi gabe arazoa dituelako bai ekonomikoak edo bai beste mota batetakoak. Ikastolak beti izan dira horretan oso arduratsuak, beti egon dira irekita eta beraien helburu estrategiko hori da hain zuzen ere ez. Ikastolara ahalik eta jende gehien hurbiltzea, uste dugulako horrela lortuko dugula ere, hori ez, euskerak aurrera egitea. Une honetan, aipatzen duzun egoera horretan, aipatu ditzakegu ez, familia etorkinak,
edo gure kultura ezagutzen ez dutenak, orduan hoiek guregana etortzea edozein dela ere beraien egoera sozioekonomikoa guretzat oso garrantzitsua da. Badakigulako euskerak eskaintzen dizkiela tresnak benetako integrazio bat eman dadin, aukerak ematen dizkielako hori ez, dauden tokian ere elkarbizitza hobetzeko eta handitzeko, eta alde horretatik ikastolak beti gaude irekita urrats horiek emateko, ez? Beti hezkuntzaren eta euskerazko hezkuntzaren eta hizkuntzaren erabileraren mesedetan. Galdetu nahi nizun, euskeraz ikasteak edo euskera ikasteak badu haurraren garapenean ekarpen bereziren bat? Bai, zalantzarik gabe, eta hori da zuzen ere euskeraz dakiten familia asko izatu duten kezka bat, ez? Bereik euskera jakin gabe, ea egokia den edo ez den, ez? Euskarazko eredu bat hautatzea. Guk hori garbi daukagu, esperientzia luzea daukagu, ikastolak sortu ziren 60. hamarkadan, beraz badaukagu 60 urteko esperientzia euskarazko irakaskuntzan, eta garbi dago euskera ematea ume bati opari bat egitea dela, ze umeek erraztasun handiz ikasten dituzte aldi berean txikitan hizkuntza bat baino gehiago. Euskera ikasteak suposatzen du mundua ulertzeko beste modu bat ematea, eta honek ematen die ikasleei jakinik hori ez, bizitzako lehenengo urte hauek direla benetan ikasteko gaitasun handiena daukat diren urteak, hor ematen da izugarrizko mundu neurologikoan izugarrizko mugimendua, hor sortzen da malgutasuna, hortan euskeraz ikasteak ematen dio ikasleari hori ez, aukera jokuaren bidez iristeko, hori ez, bere garunean interakzio ezberdinak egitera eta modu oso arrazean, heldu hori kostatzen ez zaigun bezala, hori ez, ikastea hizkuntza bat baino gehiago, eta horrek ematen dio, nik uste dut, malgutasuna, ematen dio aukera beste hizkuntza batzuk ere errazago ikasteko. Hori galdetu nahi nizun, hau esaten dugu euskera hizkuntza beragatik edo komiletartean hizkuntza gutxitu bat delako edo txiki bat delako? Esan beste hizkuntza gutxituek ere ekarpen berdina egiten dute? Bueno, nik uste dut, aipatu dudan hau baliogarria dela edozein hizkuntzatarako esan nahi dute. Ume batek ikasten du berdin txikitatik hasi ezkero ingelesa, alemana edo euskera, esan nahi du joku moduan ez. Hori, umeak dauka gaitasuna ikasteko eta bereziki bizitzako lehenengo urte horietan duten ikasteko gaitasuna izugarria da. Gure kasuan egiten diogun ekarpena, hori da ez, Nafarroan bertakoa den hizkuntza bat, bertakoa den kultura bat jabetzeko aukera ematen diogu, ez? Eta egia da, hemen sustraiak hemen izan da, ireki daitezkeela mundura, eta aukera izango dutelako ere ikastolan dauden urteetan, bai gaztelera ikasteko, erraztasuna handiz, ze ume asko iristen dira agian euskera baino ez dakitela, baina berehala ikasten dute gaztelera. Eta gero, noski, hor dago ingelesaren ezagutza, frantsesarena, eta kaso batzuetan baita ere alemanarena. Orduan guretzat, inportantea da erroak botatzea gauden herrian, gauden lurraldean, eta hor guretzat euskerazko hautua oso garrantzitsua da, ez? Ematen dielako mundua ikusteko, ulertzeko eta izendatzeko modu berri bat ere. Azken urteetan nabaritu duzue gorakadaren bat edo beherakadaren bat? Bueno, egia da, zoritzarrez D ereduak ez duela izan gorakadari, gaude hor, ez? Normalean Nafarroan hartzen dugu ikaslegoaren 30%, hori da beti guk gainditzaniko genukeen langa hori, muga hori. Guk beti ospatzen dugu bai eredu publikoan, bai ikastolan, D ereduak aurrera egiten duenean hori ospatu egiten dugu eta postu egiten gara izugarri. Egia da, zabaldu ziren pai eredu hauek, British eredu hauek, nolabait izan zutela helburu bat eta izan zen D ereduaren ezarpena frenatzea, eta egia da horri aurre egitea ez dela erraza, baina hor jarraitzen dugu, eta nik uste dut hori ez, kalitatezko hezkuntza bat eskaintzea euskeraz, kultura berri bat zabaltzea, dela benetan, ezakitez, gure erronka eta gure nahia da Nafarroan aurrera egitea, eta ez gara geldituko geldirik nahi dugulako, hori ez, euskeraren eta euskal kulturaren zabalkuntzak aurrera egitea Nafarroan.
Eta zein da gaur egun dezuen erronka nagusiena? Bueno, hezkuntzak beti ditu erronkak, ikastolak beti izan gara oso inkonformistak, ez gara inoiz gelditu konforme egiten dugunarekin, beti saiatu gara berrikuntzak ezartzen, metodologia berriak ezartzen, eta momentu honetan ari gara mundu oso konbulso batetan, ez dago egunkaria irakurtzea besterik egunero edo telebista ikustea besterik ikusteko ze mundu konbulsoan bizi garen, ze mundu aldakorrean bizi garen, ze mundu polarizatuan bizi garen. Orda momentu honetan ditugun erronkak dira benetan datorren mundu hori eta datorren mundu hori gaur egungoarekin alderatuta oso desberdina izango da gure ikasleak mundu horretarako prestatzea. Eta mundu horretarako prestatzeak suposatzen du ezin gaitezkeela mugatu ezagutza akademiko batzuk ematera. Ikasleak trebatu behar ditugu mundu horretan espiritu kritiko bat izan dezaten, ez dezaten irentzi datorrien guztia besterik gabe, izan dezaten irizpide bat, jakintun izan daitezen ere beraien buruan ze aukerak dituzten, garatzea beraien dituzten aukera guztioik ahalik eta gehien. Guretzat oso garrantzitsua da ere elkarrekin bizitzeko tresnak ematea, eta hor sartzen dira hainbat balio, errespetua, ezberdinarekiko begirunea, eta elkarrekin gozak egitearen. Guretzat oso importantea da, ze elkarrekin indartsuagoa gara, eta ikaslei ere mezu horiek helaraz egin behar dizkigu. Beraz, guretzat momentu honetan ikasleen formakuntzaren atal horrek toki berezi bat hartzen du, eta horregatik aritu gara azkeneko urte hauetan onki deitzen den programa bat garatzen, eta programa horrek horixe dakarrez. Ikasleen bere buruaren autoezagutza, autoestimua garatzea, elkarrekin bizitzea, gizartean dauden erronkei aurre egitea, izatea nolabaiteko proaktiboak eta espiritu kritikoa garatzea, eta horrekin hasi gara DBH-en, ikasturte honetan, eta hurrengo urtean hasiko gara progresiboki LH-en lantzen. Onki programa honek urtetako ibilbidea egin du, honen sortze prozesuak, bertan parte hartu dutelako ikastoletako adituek, baina baita ere psikologoek, neurologoek, eta horren egin dugu oso lan mardula, eta lan horren helburua horixe da, gure ikasleak datorren mundu berriotarako prestatzea. Eta prestaketa hori ez da bakarrik akademikoa, dauka garrantzi berezi bat ikaslearen garapenak, garapen personalak eta sozialak. Bueno, Josu, bukatzen jungo gara, pixka denbora pasatzen nahi zaigu. Azkeneko bi galdera botan egin zizun. Aurre matrikulazio garaia daukagu orain, zergatik da hain garrantzitsua kanpaina honetan edo zure aurrak matrikulatzeko garaian informazio guztia izatea? Nik uste dut aukera eta momentu oso garrantzitsua dela familientzat. Ikasle baten ikastetxe aukeratzea ez da alkondara bat erostea. Printzipioz egiten duzun aukera horretan zure ikasleak urte asko pasatu behar ditu. Eta hor eman behar dira bere bizitzako une oso garrantzitsuak. Eta hori ikasi behar du gauza asko egiten eta izaten. Orduan, ze espiritu daukan ikastetxeak, ze metodologia daukan, zein den bertako dinamika ezagutza oso garrantzitsua da, egon daiteke ikastetxe bat, egiten duen autua dela, obedientzia dela bere egiteko nagusiena, eta ikasleak egin behar dute, helduek esaten dutena, bete eta kitxo kuestionatu gabe, edo dauka planteamentura bat akademikista bat, edo dago bakarrik zentratuta ikasleen emaitza akademikoetan. Horrein guztut, importantia dela horregatik, beraien seme-alabak, printzipioz urte asko pasatu behar dituztelako ikastetxean, ikastolan, urte asko pasatu behar dituzte egiteko modu jakin batzuetan ezten, urte asko pasatu behar dituzte beste ikasle batzuekin, eta hori nola egiten den, eta zergatik egiten den, eta ze helburuekin egiten den jakitea ezinbestekoa da. Bukatzeko, zalantzan dagoen familia bati, ez dakiela D eredura eraman, A eredura, B, beste eredu batera, publikora, kontzertatura, pribatura, zalantzan dagoen familia bati, zer esango zenioke? Bueno, nik emango niken aholkua da, egokiena dela, dauden tokian daudela, hurbil daitezen ikastolara,
ezagutu dezate lehenengo eskutik zein den ikastolaren egitekoa zerbitzuak, aukera izan dezatela ikusteko, ez bakarrik kontatzen zaiena, baizik eta ikusteko beraiek praktikan nolakoa den jantokia, nolakoa den gela, nolakoak diren dinamikak hori ikus dezaten, hurbil daitezen ate irekietara taldean nahi badute edo bakarka hitzordu bat eskatu dezatela, eta izan dezaten aukera ezagutzeko benetan zer eskaintzen duen, ze filosofia duen, eta egin dezatela hori ikastetxe desberdinetan, eta beraiek duten ezagutzan edo bihozkada horretan aukeratu dezatela beraien ustez egokiena dena. Mi esker Josu etortzeagatik, zakit bukatu baino azkeneko zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, animatzea familiak, uste dut momentu oso garrantzitsua dela beraien hori ez, umeen bizitzan eta hartzea erabakirik egokiena eta beraien, ez dakit ez, desioak hobekiago beteko dituena. Mi esker Josu. Mil esker zuei. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Gaur, fronte hotz bat iritsiko da, eta aldaketa espero dugu. Goizean, haizea ipar-mendebaldera aldatuko da, lehenengo kantauri isurialdean eta gero barnealdean. Horren ondorioz, gaur temperatura maksimoak aurreko egunetakoak baino nabarmen baxuagoak izango dira. Batez ere kostalde inguruan, non jaitsiera beste lekuetan baino handiagoa izango den. Zeruan, goizean goizetik hasiko dira agertzen goi-hodeiak. Gero orduak pasa ahala hodeitza trinkoagoa iritsiko da eta arratsaldean euria hasiko du. Euria, batez ere kantauri isurialdean egingo du, eta gauean zaparrada batzuk ere egin ditzake. Larun batean, temperaturaren jaitsiera eta noizbehinka zaparradak. Egunaren lehenengo partean, hodeitza tarteka trinkoagoa izango da eta zaparradak egingo ditu noizbehinka, batez ere ipar isurialdean. Arratsaldean ostarteak zabalduko dira eta zaparradak bakanagoak izango dira. Atertzeko joera izango du aroak. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 11-14 gradu artekoak izango dira. Temperatura minimoak egunaren amaiera neurtuko dira. Kaixo Enea, ongi etorri, zer moduz? Kaixo Marcos, eskerrik asko, ongi hemen. Bueno, lehenik eta behin konta eguzu pixka bat, stop zundaketak ekimenetik zatoz. Zer gertatu da, zein da gertatu den berri nagusia stop zundaketen inguruan? Bueno, oraintxe ari gara pixka bat, zundaketa batzuk aurrera eraman dituzte Goierri aldean, eta pixka bat horren bueltan ari gara une honetan bereziki, ez? Horren inguruko mendi-martxa antolatzen, batzar informatiboak, eta bar. Baina, 3 urteko ibilbidea daramagu, gutxi gora bera, ekimen modura, eta, ez dakit merezi duen agian azaltzea pixka bat ekimena bera zer den. Nik uste dut, laburki azaltzen baldin badezu badezpada. Bai, uste dut behar bada pixkat nahasmena edo dagoela, ez? Orain 3 urte inguru, gaude Nafarroan eta Euskal Herrian pixkat HT-ren aurkako hainbat talde, ikuspegi ezberdinetatik aritzen garenak, eta orain 3 urte inguru iritsi ziren Iruñerria eta Euskal Herrikoaren arteko lotura egiteko tarte horretarako hainbat zundaketa eskaera udaletara, eta orduan ikusita, tarte horretan historikoki HT-arekiko egon den aurkakotasuna, oso jarrera indartsua dela, iruditu zitzaigun garrantzitsua zela zundaketa hauek HT egiteko lehenengo urrats gisa elkartzea ekimen batean, eta zundaketa horiei aurre egitea, eta hortik sortu zen ekimena, eta bidean, aldaketa batzuk izan dira, hasieran hasi ginen talde batzuk, eta gero erantzi ziren herri mugimenduko beste eragile batzuk, hasieran bereziki zentratuak zundaketetan, eta gerora zabaldu genuen HT-arekiko ikuspegi orokorrera, eta pixka hau da ekimenaren ikuspegia, eta horretan gabiltza. Zein da gaur egun arte egin diren zundaketa nagusiak?
Bueno, saiatu izan dira, eskaera egin zutenetik agertu ziren lehenengo aldiz abisurik gabe eta baimenik gabe ataunen, herritar bati bere lursailan sartu eta bueno, urrezke eta orduan agertu ziren berehala udalekoak eta herritarrak ere uko egin zion eta bueno, atzera botatzea lortu zuten, antzera agertu ziren ere Otxobin eta Izurdiagan eta bueno, adibidez Izurdiagan apur bat egin ahal izan bazuten ere, guztietan baimenik ez zuten ez eta agertu ziren moduan agertu zirelako, atzera bota ahal izan dira, ez? Hori da, eta gerora agertu izan dira politikariak komunikabideetan esanez egin dituztela, gero egitekoak dituztela, orduan horrela informazio nahasmen handia egon da. Une honetan atera dute esposizio publikora edo Iruñerria Altsasu tarterako ikerketa eta bertan aitortzen dute tarte horretan gehienak ezin izan dituztela egin, ia denak eta egin dituztenak ezin izan dituztela osorik egin. Hala ere estudio atera dute eta orain dakigula esleitutak daude Goierrin zundaketa puntu batzuk eta Sakanan Bakaikuta Iturmendibi. Eta bueno, ez dakigu ze horre beraien arteko ikamika politikoetan aritzen dira eta dakiguna da prentsaren bidez filtratzen dena. Orduan, eske ari gara, udaletan informazio eske eta... Eta nola da posible, aipatzen zenuen lehenengo bi adibidetan, norbaiten eremu pribatu batera sartzea eta gauzak eskatzea, nola da posible horrelako, ez dakit deitu daiteke, baina makroproiektu batek horrelako funtzionamendua izatea? Bueno, hori 2006an EAen hasi zirenetik ikusi dugu beraien egiteko modua edo osoikoa izan dela, ez dakit, sentitzen dira pixkat gainontzeko guztien gainetik edo ez dakigu, ez? Eta orduan, iruditzen zaie baimenik gabe eta horrela ere agertu aldirela eta gauzak egin eta bueno, beraiek berek ezartzen dituzten arauak ez bete, ez? Nolabait eta... Baina hala ere gero, atzera botatzen dituzte, egiten dituzten gauzak. Aurre ikusten duzue jarraituko dutela horrelako jarrerak izaten? Bueno, uste dugu egiteko modu bat dela, aukera badute aurrera egiten dute eta atzera botatzen bazaie beste bide batzuk edo bidezidor batzuk bilatze dituzte, ez? Honetan ere agertu izan dira, esan ez, honetan agertu gara baimenik gabe, baina bilatuko ditugu moduak, ez, egin ahal izateko, badela behin-behineko desjabetzak edo horrelakoak, ez? Gero, adibidez ez dituztenak martxan ipini, Goierrin egin dituzten bitan, ez? Bata ArcelorMittalen lur pribatuetan, hori egin zuten, eta gero Idiazabalen egin duten azkena, ez? Ez dute martxan ipini, baina bai ez leitu dituztela, ez dakit, salbuespenezko baldintzak nolabait, ez? Seguritate pribatua 24 orduz, eta agarrez. Idiazabaleko zundaketen inguruan, herriak eta jendeak erantzun bat izan du. Nola enteratu dira, nola jakin dute herritarrek zundaketa horien berri? Bueno, udalei eskatu zaie informazioa eta udala, eman du neurri baten, gero ja agertu zirenean, esan zuten tarte bat astebeteko epea zutela, eta gero, agertu zirenean pentsatu zuten ja ezin zutela aurre egin eta orduan ez zuten abisatuan zeudenik ere. Eta orduan ekimena bera gerora enteratu gara, ez? Ezin izan ginen joan bertara, emakina egiten ari zela protesta egitera eta gure desadostasuna erakustera, ez? Horren ostean egin zen bilera udalarekin eta gelditu dena da mesedez dagoen informazio guztia pasatzea, ez? Erantzuteko behintzat bada ere, ez? Aurre ikusten duzue Idiazabal inguruan edo Goierri eremuan zundaketa gehiago egotea? Bai, horregatik martxoaren 15ko mendi martxa. Ze egin den azkenekoaren harira jakin zuten beste bi egiteko asmotan dabiltzala eta orduan Goierriko herritarrak ibili dira informazio bila, ea non diren,
Eta orduan, 15ean asmoa da herritik gertuen dagoen zundaketa puntura hurbiltzea, ezagutzea. Kontua da, 3 urte hauetan egin izan dira uki dugun informazioaren arabera hainbat mendi martxa. Eta helburua da jendea ezagutzea, non egiteko asmoa duten, zertarako, zein izango den buruan duten proiektu hori, zein kalte eragingo dituen, eta lekua bera ezagutzea adi egoteko, apur bat. Hori galdetu nahi nizun. Mendimartxa hori erabaki duzue, mendimartxa edo elkarretaratzea, ez dakit zundaketaren lekuan bertan. Bai, egingo da, 3 kilometroko mendimartxa bat Gorrotxategi Granjara ingurura, eta bidean emango dira azalpenak eta gero itzuliko gara berriz ere plazara, eta bertan egingo da ekitaldia, nolabait, pixka bat lekua ezagutzeko eta... Hori da, eta gero irakurketa politikoa egiteko, salaketa, eta bat. Eta pixka bat luzatuta zer da egun horretan egingo dezuena? Hori da, elkartuko gara goizeko 11etan plazan, Idia Zabalgo plazan, egingo dugu hori, bilalditxo bat, ez da luzea, orduan edozein adinetako edonor, bai, lasai joaten gara gainera, zundaketa asmoa duten puntu hortara, eta bertan bidean kontatu, pixka bat, nondik nora eta zergatik egin nahi duten, hor ere, bai, nahasmena egon da gauza askorengatik, eta orduan beraiek ere moldatzen ari dira puntuak, Aralarko, suposatzen da, zundaketa eta kanpaina, ikerketa hauek egiten ari direla Euskal Y-arekin lotura nondik egin erabakitzeko. Orduan, oraindik ez da proiektua bera ere, dira zundaketa batzuk ez dutenak, ze hor ere, esan beharra da, jasartzen dutenean interes estrategiko edo figura hori batzutan aurre egitea zailagoa izaten da, baina hauek ez dira hor barruan ere sartzen. Eta kontua da ere, ezkioko aukera planteatu zuten lehenengo modua zen Aralarre erditik zeharkatzea, 22 kilometro inguruko tunel batekin, gerora horregon da ikamika politikoa, jastakeria itzela delako bestea ere bai, baina Aralar horrela zulatzea bereziki, arazo ugari izan aldituzte, beste lekutan ikusi den moduan horrelako eremuetan. Eta orduan jundira aukera hori ere mugitzen pixka bat, orduan zundaketa hauek ere nolabait datoz 3 aukera horiek, horregatik zundaketa eskaera gehiago eta ez dakigu oso ongi hori, ez noiz, zein fasetan dauden, Kasu honetan, aipatzen zenuen, zundaketa ez dela proiektua bera, baizik eta zundaketa soil bat. Nola lotzen duzu zundaketa hori HT-arekin? Zundaketak berez dira lur laginak hartzea eta kanpainak dira uin bidez gauza bera, eremuaren, lurraren izaera aztertzea, erabakitzeko, azpiegitura gero egiten jarriko balira, eremu horre nola eutxi ahalko lioken edo, eta hori da aztertzen dutena, pixka bat ze ezaugarri dituen, eta gerora informazio horrekin planteatzen dute proiektua. Hau ez da proiektua bera egiteko ere. Bada nolabait erantzuteko, ea egin asmo duten azpiegitura Gasteiz aldera eramango duten edo Ezkio aldera, eta behin eta berriro esaten dute ezaugarri teknikoetan bereziki oinarrituko direla eta horregatik, informazio bilatzea, guk jakin badakigu hori erabakia ez dela teknikoa, politikoa dela, askotan iruditu zaigu erabakia estatu mailan hartuta dagoela, baina Gipuzkoako PNV Ezkio alderuntz eraman nahi du eta hor tirabirak dituzte eta horretan dabiltza ez. Uste duzue informazioa ezkutatzen dela? Bai, hasieratik. HTA izan da berezko ezaugarria du, orokorrean informazioa ezkutatzea bai herritarrei, bai kasu honetan askotan ere udalei, ematen dituzten urratsak eta ez bakarrik ezkutatu nahastu ere bai kasu honetan, ez zundaketekin udan esan zuten eginak zeudela, gerora oso ez dakit abiadura honean zioazela, egiteko zeudela, baina aurrera zioazela,
Ez, eta atera izan gara, gezurtatzera haiek berek emandako informazioa, ez, bai. Eta zergatik, aurretik aipatu duzu, administrazioak ez duela azalpenik ematen. Zergatik ez dute azalpenik ematen? Ez litzake hobeto izango beraien itxurarentzako azalpenak ematea eta argia izatea? Bueno, nolabait defendatzeko zaila den proiektu baten aurrean daude, benetan ikerketak, azterketa errentagarritasun sozioekonomikoari dagokionez, ingurugiroan duen eraginari dagokionez, benetako azterketa txukunak egingo balituzte defendatzeko zaila den azpiegitura bat da. Interes jakin batzuei erantzuten die eta horregatik jarraitzen dute horrekin aurrera, baina herritarrei begira informazioa gardenki azalduko balute, agian askoz ere jende gehiago legoke aurka, eta gero informazioa bagenu, agian ere hobeki antolatu ahalko ginake aurre egiteko, ez? Orduan, ordoaz poliki hemendik. Ahalik eta gutxien azaltzen. Hori da, bai, hasieratik. Kasu honetan, AHT-ak herritarrei nola eragiten die gehien? Bueno, bai zuzenean, pasatze asmo duten lekuetatik, ikusten dugu oinarrizko plataforma eraikia duten lekuetan zenolako etxipena zabaltzen den, zenolako ondorioak utzi dituen, Goierri bera, orain Mendimartza izango da Idiazabal, baina Goierrin aurretik ere badute Donostiaruntz doan tartea, eta joan garenean zundaketen, joan garenean edo elkartu garenean bertan, bertakoek esaten dute, aurreko plataforma egiteko ere, utzi dituen ondorioak ezagutzen dituzte. Eta gero zeharka herritar guztiongan, azkenean aurrekontuen ehuneko handi bat, joaten da oso garestia den azpiegitura honetara, eta horrek suposatzen du beste hainbat alorretan. Lehentasuna, ikuspegi jakin bati begira, lehentasuna ematen ez dioten beste hainbat alorretan murrizketak eta ez garatzea, ez? Eta, men Nafarroan adibidez, oraintxe martxan dauden, eta Faia Kanpana astartea edo Ebro gaineko Kastejoneko zubia, hori adibidez, nolabait erreskatatu dituzten Next Generation funtsekin, suposatzen denak, bazirela, egoera, jakin batek sortutako ondorioak balengoratzeko edo hobetzeko funts batzuk eta zer eta AHT-aren dako, orduan, Legearen barruan mugitzen dira? Orokorrean? Bai. Saiatzen dira nahi duten moduan egiten. Gero behartzen bazaie eta zorionez Euskal Herrian antolatuta egon gara eta gainean, hainbat alderdi, sindikatu, herri mugimendu, jarraipena egin zaie, orduan zailagoa izan dute, baina, jarraipenik ez badago beste hainbat alorretan bezala, nahi eran, asko erosoago, orduan garrantzitsua da ere horregatik, beste edozein kontu bezala, jarraipena egitea eta eskatzea, eta gero lehen esan duzu hori kalte zuzenak eta zeharkakoak, baina esan nahi dudana bai ekonomikoki, baina inguru giroari begira ere ez, nahiz eta kalte zuzenak ez izan azkenean, dena nahiko loturik dago eta zeharka herritar guztioi eragiten digun zerbait da. Eta gero zerbitzuei begira ere azkenean, honetan inbertitzen denean, ohiko tren zerbitzuan ez da inbertitzen, zerbitzuak galtzen dira, nahiko orokorra da, ez? Zein da gaur egun AHT-aren egoera, edo non dago AHT-a gaur egun? Ari dira poliki aurrera egiten, baina haiek ere zailtasunak dituzte. Zailtasunak bai inbertsioak lortzeko, bai mota anitzetako krisiak agerian gelditzen ari diren garai honetan, beraien proiektuaren beharrezkotasuna defendatzeko, zailtasunak dituzte,
Eta, bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, hor dago ere, beraiek erabiltzen duten argudio indartsuetako bat da Europarako irtera, hori ere ezbaian dago, ez? Hor esan zuen Frantzia estatuak 2053 azkarren jota edo egingo zela agian lotura, orain lotura hori bera ere ezbaian dago, ematen du hango azpiegituren inguruan aholkuak ematen dien erakundeak, koi edo izenekoak, aholkatu duela Akize eta Ebordele eta Akize arteko linea egitea ez dela komenigarria, orduan ez dakigu urtetan luzatzen ari da eta ikusten dugu mundu mailako panorama pixka bat nola dagoen, ez? Nahiko noruntz joko duten gauzak ez dago argi eta atxetea hor barruan sartzen da. Bukatzeko, Enea, martxoaren 15ean mendibilaldia egingo duzue, Idiazabaletik hasita. Bai. Zergatik erabaki duzue, plazan bertan egingo duzue ekitaldi bat, okerrezunago eta, baina zergatik erabaki duzue 3 kilometroko mendibilaldi bat egitea? Nahita izan da zerbait simbolikoa naturara ateratzeko, erakusteko ingurua, edo zergatik erabaki duzue horrela izatea? Bai, hori da, azkeneko zundaketaren harira jakin zuten beste 2 egitea aurreikusi zutela eta horietako bat da egingo den puntu hori, da herritik gertuen dagoena, orduan bada, bertaratzea, ez ibilaldi luze bat egitea alik eta jende anitzena etorri ahal izateko eta kontatu dudana, ez, pixka bat kontatzea, handik imaginatzen dut ikusiko dela pixka bat ingurua, salpenak egin ahal izateko leku ona izango dela eta hori. Mi eskerrenea etortzeatik, zakit bukatu baino lehen azkeneko beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Bai, adibidez, komentatu nahi dut nola atera den Iruñerria Altsasu tarterako ikerketa informatiboa edo, eta martxoaren 24 arte dago alegazioak egiteko epea. Orduan, adibidez, Sustraik atera du alegazio herrikoi bat, beraien web horrian dago nahi duenak, hartu eta erregistratzeko, eta beste hainbat lekutan ere jarriko dira mailak eta zabalik dago, eta nahi duenak bere alegazio propioa egin dezake, eta hori, hori bere hainbat lekutatik borrokatu behar dugu, eta hori ere izan daiteke modu bat, ez, gure aurkakotasuna erakusteko, eta bai, hori eranztea, eta ez dakit beste zerbait ahaztu zaidan. Mi eskerrenea, mi esker egiten duzuen lanagatik baita ere, eta aurrengora arte. Bale, mi esker. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.